erabileran jokatzen dugu euskararen osasunaren partida, hor jokatzen dugu bizi indarraren partida, erabilera baita termometroetan termometroa, hori da erabakigarriena, eta gaur egungo komunikazioa gero eta elektronikoagoa denez, eskura ditugun tresnak eta produktuak euskaraz erabiltzea da kontua. Guztion artean jorratutako bidea da euskarak IKT-etan egin duena. Gaur egun zenbait ikerketaren arabera munduko hizkuntzen 5% erabiltzen da interneten, ez besterik eta horietako bat euskara da. Eta merezi du gogora ekartzea euskararen osasun digitalari lotutako zenbait datu. Interneteko navigazio hizkuntzen artean 44. posizioa da euskarak duena. Twitterren ekaineko datuen arabera 33 hizkuntza daude ekaineko datuetan, horietako bat euskara da, eta gaur oraindik badira Europar Batasuneko hainbat hizkuntza ofizial Twitterren ez direnak. Edo euskarako Wikipedian duen presentzia oso altua da, dagoenekoz badira 204.000-tik gora artikulu euskaraz, greziera modernoan halako 2, Europar Batasunean ofizialak diren hainbat estatu hizkuntzetan 11 okerrezpanago, baino gehiago dago euskaraz, 35. lekua betetzen du Wikipedian. Itzultzaile automatikoa dugu interneten edonoren eskura, euskara gaztelania, gaztelania euskara eta ingelesa euskara norabideetan. Hilero 350.000 itzulpen inguru egiten ditu. Itzulpen memorien banku publikoa ere bidean dugu eta laster izango da erabilgarri. Itzultzaile zerbitzu ofizialaren izoren itzulpen memoriak kargatzen ari dira orain funtzionalitate guztiak probatu ahal izateko. Euskara ikasteko baliabide teknologikoak baditugu sarean eta erabilera handia dute. Aberen webgunean esate baterako urtebeteko epean 440.000 bisita kontabilizatu dira. Ikasbilen urtebeteko epean 522.000 bisita eta erabiltzaileek emandako denbora guztira 45.000 ordu. Euskarazko tresna ugari daude eskura sarean, hiztegiak, pluginak, zuzentzaile ortografikoa, pakete ofimatikoak eta abar. Eta hori gertatu da, gure gizarte ehunean komunitate digital dinamikoa daukagulako, oso komunitate ekimentsua, sortzailea, berritzailea, arlo batean eta bestean, ekinean etengabe ari den komunitate digital bat. Hori gertatu da, publiko pribatuaren arteko elkarlana gauzatzen jakin dugulako.